irakaslea zara, Maite, filologia klasikoan lizentziatuta, eta, itzulpen lanak egiten basabiltz, bestak beste, Basaforen obra ere euskaratu zenuen, grekeratik, bai, latinetik, bai, klasikotik itzultzen duzu euskarara, zuzenean. Bai, zuzenean filologia klasikoan lizentziaduna naiz, eta horregatik, latinetik eta grekotik euskaratzen ditut, bai Egeriaren ibilbidea, bai poeta andre hauek, bai Safo eta bestelakoak. Zergaitik filologia klasikoa? Zer eskaintzen dizu eta zer eskuratu duzu mundu horretan sartuta? Galdera ona da hori. Beti sentitu izan naiz rara abiz edo, lako bat, eta beti erakarri izan naute aintzinako hizkuntzek, ohiturek eta kulturek. Eta aukera ona ikusi nuen filologia klasikoa ikasteko, eta halaxe egin nuen dudarik gabe. Idazten zabiltz eta liburu askorekin azken aldian, eta ezberdinak, gero hitz egingo dugu horri buruz. Bestak beste, zeure herrira, etorri gara, bentsa gaude, Azkoitian, eta bertako Bizenta Mogel ipuin lehiaketan be parte hartuta, basabiltz gauza ezberdinak egiten, saria be bai, ipuin lehiaketan. Bai, 2022an 3 liburu kaleratu ditut, Amatu, poeta andreak eta Egeriaren ibilbidea, eta horrez gain Azkoitiko Bizenta Mogel saria irabazi dut, eta hori handia izan da niretzat, nire herriko saria jasotzea. Norbatuko zaigu, elkarrezketara gero? Aritz Gorrotxategi, poeta, editorea eta laguna gonbidatu dut. Alaba eder bat daukat, urrezko loreen parekoa itxuran, Enekleiz Goiona. Haren trukean enukenik ez Lidia osoa ez da maitagarria. Maite, poeta andreak, emakumezko poetak, kasu honetan ez, poeta andreak, hitza sortu duzu. Bai, itzulpen lana izateaz gain, sorkuntza lana izatea ere nahi nuen, eta horretarako, izenbururako asmatu dut hitz hau, poeta andreak. Enuen nahi emakumezko poeten antologia edolako izenburu luze bat ipintzea, baizik eta nahi nuen biltzea, bateratzea emakumezkoa eta poetaren bi izate horiek, ze biak dira azken finean bat, emakumezkoa eta poeta beti izango da bat eta bera, ez da izango batzuetan emakumezkoa eta bestetan poeta, baizik eta bakarra. Eta, etimologiarekin ere jolastu dut, ze, berez motzean esan da, poeta hitza latinez maskulinoa da, ogibideak, lehenengo deklinabideako ogibideak maskulinoak zirelako, eta emakumezko poetak zeudelako, asmatu dut olako poeta andre hitz hori, poeta eta Andrea, eta baita ere grekoarekin ere jolastu dut, izan ere grekoz aner andros, ez da hortik Andrea hitza ere, gizona esan nahi du. Orduan, bada olako joku bat guztiak bateratzen dituena, emakumea, gizona eta poeta, eta danak batera. Eta gustatzen zitzaidan, biltzen duelako funtsa edo mamia, emakumezko poeten antologia dalako. Poesia idazten zuten latinezko eta grekozko emakumeak. Grekeraz, latineraz idatzeko dute, grekeraz gehienek, 3 kenduta. Zenbat poeta andre bildu dira liburuan? Guztira, 24 poeta andre bildu dira. Kristo aurreko 7. mendetik hasi, hau da Safotik hasi, eta Kristo ondorengo 4. menderainoko poetak, guztira, 11 mende horietan jaso ditugun emakumezko poetak bildu ditut. Eta, Safotik, Fabia Akonia, Paulina Araño, latinez eta grekoz. Eta, gehienak grekoz zeuden idatzita, naiz eta beraiek erromatarrak izan, orduko ohitura zalako edo joera zelako euren ikasketengatik eta grekoz idaztea. 11 mende denbora asko izango da, emakume hauek testuinguru eta garai ezberdinak biziko dute, baina esan daiteke zer komunean izan zutena? Hori zaila da esateko, biltzen dira garai arkaikoa, garai klasikoa, garai helenistikoa eta imperio garaia. Garai bakoitzak bere berezitasunak ditu eta ez hori bakarrik, bakoitza leku batekoa zan, danak ez ziren leku berekoak. Orduan, normalean, norbere aberriaren, norbere ohituren arabera eta norbere heziketaren arabera, hainbat gauza eta gai jorratu zituzten, ezta? Orokorrean esateko, emakume haiengandik espero zana zan izatea unibira, lanifika eta domiseda, hau da gizon bakarreko emakumea, etxetiarra eta irulea, ezta? Orduan, hau edanak komunean daukatena da estandar edo, eurengandik espero zen horretatik
aldendu egin zirela. Hau da, hauek ez ziren etxean josten eta gizon bakarrarekin, beti etxeko lanak egiten, eta ez ziren horretara mugatzen baizik eta idatzi egiten zuten. Idazten zuten lirika, idazten zuten elegia, idazten zuten epigrama, eta beste hainbat ereserki eta beste mota askotako poesia. Emakume kultuak direla, esan dezakegu, dinot, idazteko, heziketa hori jasota izan behar dute, goi mailako heziketa hori, etxe honekuek. Bai, normalean denak aristokratak ziren, ze bestela oso zaila zen, ja berez zaila balimazan idaztea, eta, etxean egotetik kanpoko beste zeo zer egitera dedikatzea zaila balimazan, aristokrata izan da zuzkaten olako erraztasunak edo esango genduke poesia lantzeko, ezta? Eta normalean dira guztiak hori, etxe honekoak edo aristokraziakoak edo baina garrantzitsuena da nik uste, hori eukizutela beraiek ausardia hori, gogo hori idazteko eta gizonezkoek egiten zutena egiteko, parez pare. Askotan, esango nuke, bertatik dator gure kultura bebai, baina, klaro, kultura grekoak, kultura erromatarra, kultura klasik hori oso estereotipatuta daukagu eta oso ondo hartuta eta demokraziak eta horre guztiak emakumentzat etzen hori guztia existitzen. Non kokatu behar dugu orokorrien, esaten gabiltze, urte askori buruz ari gara, baina non kokatu behar dugu emakumea testuinguru horretan? Emakumeak gora bera asko jasan ditu testuinguru hortan, hau da, Kristo aurreko 7. mendean etzan egoera bera emakumearentzako, Kristo ondorengo 4. mendeko emakumearentzako bezala, ez? Oso desberdina zen bien arteko egoera. Nik esango nuke zenbat eta aro arkaikoagoa izan, orduan eta askatasun gehiago zegoela, eta zenbat eta erlijioa, edo kristautasuna gerturatuz joan ahala, edo emakumea gehiago mugatu izan da. Ze euren baliorik gorena edo izango zen birjintasuna, ez da? Haiengandik espero zen birjintasuna, eta hori, balen esan deguna baitxean egotea, eta... Hor, kristautasuna sartzen danien maiteen momentu baten, poeta horiek eta emakumezko horiek ez daude, horraino izango dalako aukeraketa. Nola egin duzu aukeraketa, nola egin duzu lan, bestak beste hitzaurre batago, sarrera batago, kokatu egingo garelako, lekuan nortzuk ziren, apurtxu eta testuingurua jarriko dugu, bestak beste poeta batzuen, poetrandre batzuen obra, esaldi bateko izango dalako, berba, solte batzuk izango dira, ze zaila hau guztia lan egiteko, nola egin duzu lan, nolako izan da bilketa lan hau? Lan handia eskatu dit, bai ikerketa lana, bai bibliografia lana, eta azkenan aukeraketa bat egin behar izan dut, ez zaigu dana iritsi eta iritsi zaiguna, oso zatikatuta iritsi zaigu, eta plataforma desberdinetan, batzuk iritsi zaizkigu papiroetan, beste batzuk harrietan eta abarrez. Eta orduan, baina izan detela irakurleari erraztu asmoz hitzaurre bat idatzi eta gero azalpen kronologikoa, garai bakoitzaren ezaugarri bereziak eta orokorrean azaldu, eta baita ere gero poetandre bakoitzaren biografia bat. Ze askotan iritsi zaigun bakarra, hoxe izan da, hitz galduak atala izenburua ipini diot, eta da, emakumezko poetaren izena bakarrik ailatu zaigu, beste batzuen erreferentzi edo aipuen bidez, edo, zeuk esan dezun bezala, esaldi bakar bat, bertsolerro bakar bat, eta hori, edo datu biografiko txiki bat, ez? Nerea Loiolaren epizentroa, 7 ipuin potentiak, esaldi bat esango del liburuana, beldurrik ez baduzu, ez da benetako aldaketa. Zure lana zuzeneko itzulpena izaten da, Maite, eta orduan batzutan suposatzen dut, libururen batetik zuzenekue originala, grekeraz dauen poesia hori izan dela itzuli duzuna, baina batzutan argazki bidez edo izango da, ez dakit, hilerri bateko harrian jarrita dagoena, eta bar, gauza ezberdinak zeu bai eskuartean izan dituzu, zuzeneko itzulpen hori egiteko? Bai, funtsa da niretzako zuzenean itzultzea, ez da, grekoz edo latinez, hortik ja euskerara.
Batzutan ez da erresa, hori, zatikatuta iritsi zaigulako, edo ilartitza bera ez dagoelako osorik, pusketa falta zaiolako, orduan argazkien bidez, epigrafikoak diren testua normalen argazkien bidez balandu ditut, eta adibidez oso politia da Memnonen kolosoan irarrita dagoen testua, hori itzultzea zoragarria izan da niretzako, ze da hori justu oinaldean agertzen zaion testu bada, emakumeak idatzia, eta hori ikertzea eta arkeologia lan hori izugarri gozatu dut. Zergaitik zain garrantzitsua, hemen helburu asko egon direlako Maite aldetik eta kontatzen duzu. Euskarara ekartzi hau guztia. Emakume hauek isilarazita eta desagertuta egon diren emakume hauek, hotxa ematea, ezta? Eta purtsu bete kultura klasiko hori gaur egunera ekartzi ebe bai. Hiru galdera baten zergaitik dauka honek guztiak balio hori, garrantzi hori. Bai, hori da. 3 ekarpen nagusi egin nahi izan ditut, ezta? Euskarari, mundu klasikoari eta emakumei. Hain zuzen ere, 3ak batu beharra dagoela iruditzen zaitelako, ez? Badagoelako rutsune bat, 3en arteko lotura hortan, eta nik uste dut horiek ekarri egin behar direla. Eta, normalean itzultzen ditugun testuak dira gizonezkoek idatzitakoak, eta horiek badauzkagu, eta hizkuntza askotan dauzkagu, baina emakumezkoei ez zaie ematen lekurik, ez? Orduan iruditzen zait hau dela aukera on bat itzultzen hasita, ez? Ahotzik ez duenari edo gutxi duenari behintzat ematea, ez? Haiek ere existitu ziren, besteak bezain beste. Eta orduan hauei ere erakusgarretasun bat eman behar zaie, eta iruditzen zait hori oso garrantzitsua dela. Eta euskerak ere iruditzen behar duela literatura zabaltzea, eta horretarako dago mundu klasikoa, ez da? Oinarria dena, edo zen mendebaldeko literaturaren oinarria dena, eta hastapena, ez da? Eta hori nahi nuen behintzat, asmoa hori zen. Poema batzutan ikusten dalako, testu ingurua eta sasoiko jainkoak eta sasoiko eskariak eta bar gerrak, oso sasoi epiko izango dalako guztia be bai. Baina apurtxu bet, oinarrira joan da, maitasun kontuak, desirak, falta den baten bat, faltan bota, zekezka berdin, milaka urte pasatuta gero, geuk ere sentitzen ditugunak. Tartek ederra dalako, irakurri, orain ia 3.000 urte bat ematek idatzitakoa, eta bat egin ala izan. Ze gutxi aldatu dan mundua, ez? Edo gure kezkak edo gure nahiak, ez? Orain dela 3.000 urte, ia 3.000 urte Safok, ez? Kantatu zuena, maitasuna edo desamodioa, edo gerrari buruz, ez? Ze gutxi aldatu dan, ez? Ze gaur egun oraindik eskatzen gaituzten gai berberak dira. Edo badago poema bat adibidez ehizaren aurkako poema, edo beste hainbeste, ez? Animaliei idatzetako ilartitzak, edo hiri ereserki bat, gaiak azkenean dira betikoak, ez? Klasikoak, aspaldikoak iruditu arren betikoak dira, esan nahi dute inoiz iraungitzen ez direnak. Eta beti nahi iruditzaigu, maitasun kontuetan adibidez, zeo zer gertatzen egunean, niri bekar gertatu zai, ez eraman ezin gaitasun hori ez, baina hori ez da hola hori abestu zuten duela milaka urte beste poeta askok, ez? Eta horrek bizirauten du, eta harritzen gaitu hain justu ere horrek, ez? Nolatan gaur egun bizi ditugun gauzak edo gaiak, orduan ere beraiek bizi izan zituzten, ez? Saforen lana euskaratu zenuen, orain urte batzuk, agian hori egongo da, oinarrian bebai. Maite poeta Andre hauen oinarrian, bestak beste Saforekin hasiko dugulako bide hau. Ezin dalako esan, igual gustukoena zein da, baina Safo beti bihotzien seguro, ez da? Bai, Safo berezia da zentzu askotan, eta batez ere aitzindaria izan zalako, ez da? Lehengo emakumezko poeta izan zen, Kristo aurreko 7. mendean, askatasunez idatzi zuena, ez da? Maitasuna aske eta zabal adirazi zuena eta abestu zuena. Eta, bai, Safo da lehenbizikoa eta nik uste dut kutxunena edo esango nuke. Bestelako erregistro baten, Maite, zeure liburuz beteta gaudelako idatzite jate zabiltz, ibilbidea, bestelako emakume baten, ibilbidea eta historioak kontatzen dituena, amatu hau, zeure esperientzia pertsonaletik, apurtxu eta amatasunaren inguruko gogo eta horiek egiten bebai, eroso, danatan, erregistro guztietan?
Bai, bestela nuke egingo, deseroso egotekotan nahiago nuke ez egitea. Egia da oso registro ezberdina direla, hirurak, bata poesia da, bestea da bidaia kronika bat, eta bestea da saiakera bat, amatasunaren inguruan, nire esperientziatik edo idatzita, baina horrek ez du esan nahi nire amatasunaren ingurukoa denik, idatzi eta hori amatasunaren inguruko esperientzia orokortua, hau da, nik bizi, entzun, irakurri edo jaso ditudan kontuei buruz, pixkate ironiarekin eta horren inguruan. Susan Sontag, New Yorkarra, judutarra, lesbiana eskutuan, harreman luze bat izan zuen Anne Leibovitzekin, argazkilariarekin, eta irakurri dizkiot bere diarioak, bere biografia, eta hori gustatzen zait, baina iruditzen zait bizitzeko berarekin egoteko jasanezina izan behar zuela. Behitu asko, baina batekin akordatzen naiz bereziki engantzatu nintzela, Golpeate el corazón, Amelie Nozomena, Bilbora joan nintzen, ekitaldi bat ikustera, kultura ekitaldi bat, eta denboraz sobera iritsi nintzen, eta irakurtzen nengoen, ekitaldia hasteko zain, eta azkenean enintzen joan. Zeske liburuarekin jarraitu behar nuen, eta hori adibide modura. Xamarren etxera bidean, Euskararen berreskuratze prozesuaren inguruko kronika liburu aparta, zoragarria. Hau ere, Nafarroan, 60-70 urteetan, Euskararen galera eta berreskuratzearen inguruan, kontzientziatzearen inguruko liburu ikaragarri polita iruditzen zait, eta nondik gatozen eta zer garen kontzientziatzeko lagungarri. Baina amatxi, herrian guztiek erranda date zuk badakizula arrontongi euskara xardukitzen. Bai, konprenitzen duzu? Elekazakezu euskaraz? Aritz Baleaz Zuriak dakar antologia hau, editorea zara, nolakoa izan da? Lana, nolakoa izaten da, liburua berezia dalako, esaten gabiltz, hemen gauzazko daude, nolako elkarlan izan duzu? Nik esan nuke Maitek egia esan oso lan gutxi ematen duela, ez? Nik uste editorek asko estimatzen duten egile eta itzultzaile horietakoa da, ez? Egia esan beraia oso ondo prestatu ekarri zigun antologia, oso ondo itzulia, eta nik uste zalantza bakarri izan genuen, bera izenburuarekin zuen zer eura, ez? Poeta Andrea jarri ez jarri horrekin zebilela bueltaka, eta guri egia esan egoki eruditu zitzaigun eta batez ere berak garbi bazeukan, nabardura bakarra izan zen, ez behintzat Poeta Andreaken azpian, azpiten zenburu bat jartzea behintzat zehazteko latindar eta greko-latindarreko poeta zirela, ez batez ere hori zehazteko, baina lana, txago nuke oso errexe eta oso arina izan dela, ez? Esaten gabiltz eta lehen hitz egin dugu, Maitek eta biok, utxune bat, edo behintzat ikusgarritasun bat ematera datorren liburua da, utxune bat bete, edo ikusgarritasun emon, poesia klasikoari eta batez de emakumea bona hotxari. Euskeraz ez dago, ez esan nuke zail klasikorik, ez? Bere garaian pentsamenduaren klasikoak eta atera ziren, eta hor badaude batez ere romatar garaiko pentsalari batzuk, baina ez dagoen, ez? Eta gero ere, ez dakite, bagian Euskal Zinemarekin bezala, ez, gertatu daiteke, ez, garai batean gauza batzuk egin ziren, gero egon zen olako basamortu luze bat, eta azken urteetan, edo behintzat azken hamarkadan berriro hasi da, ez, orduan, nik uste ona dela, ez, tantaka gauzak egiten hastea, eta batez ere, klasikoak egia da, klasikoa esaten duguna, normalean, jendeari burua etortzen zaiona da, aspaldikoa, zaharra, baina, nik bat uste aurreritzia direla, ez? Azken batean, klasikoak neurri handi batean, gu bezala bizi ziren, alegia gurantzeko kezkak zituzten, ez? Eta, hemengo poeta emakumeak irakurtzen baditugu, edo Safo bezalakoak Maitek aurreko lanean itzuli zuena, beraien kezkak azkenean hala dira, ez? Eta, esango nuke gainera, pixka bat, emakumearen figura orain, eta ikuspegi aldatzen ari den honetan ere, era horretako liburuak ere beste ikuspegi batekin irakurtzen dira, ez? Eta alde horretatik iruditzen zait, bi alde aberasgarria, ez? Berez,
lan klasikoak irakurtzea berazgarria dalako, eta bestetik, esango nuke oraingo ikuspegi horrekin edo behintzat begirada horrekin, zabaldu egiten da, irakurketa hori. Garoa, zergatik, niretzat oso euskara aberatzen delako, eta euskara ikasten hasi nintzenean, hori irakurtzen hasi nintzen, eta nekin euskara ondo, bakarrik batu ez nekien. Baina hori esker nola baiteko euskara, Gipuzkoa euskara, esan dezagun herriko euskara ikasi nuen. Eta oso euskara polita, aberatza, mardula, eta gainera niri lehen semearen izena, hortikan atera nuen, alegia Johannes. Bueno, euskaraz, zango nuke, oso arraroa esango da batzuentzat, hori da India harrigarria, Gotzon Garatek idatzitakoa. Oso libro izugarri ona ondo idatzita, herriko euskaraz idatzita, baina batu ez noski, ortografia aldetikan batua da, baina Gotzon Garaten euskara oso aberatza, mardula eta pio gustatzen zait. Eta beste liburua, adibidez inglesezkoa, zango litzateke Catch-22, ezagik hori nozaten da, Catch-22, baina oso liburu izugarri oso satirikoa eta askotan barra egin nuen hori irakurtzea. Bueno, inglesetik Catch-22, inolako zantzik gabe, da bestia inglesez A Confederacy of Dances, liburu biak oso satirikoa, eta antza denez oso oloko liburu mota pio gustatzen zait. Eta portugesetik, nire beste zandezagun hizkuntza natiboa, portugesetik, Os Sertões, Euclides da Cunhaak idatzita. Oso liburu garantzia handikoa, Brasilko literaturan eta ikaragarri ondo idatzita, estiloa ikaragarri interesgarria eta mardula. Kim, hori da Rudyard Kipling idatzitakoa. Gaina euskeraz eta inglesez biak irakurri nituen, ekurri nuen liburu hori, bi liburu dira baina ekurri nuen, eta oso liburu interesgarria, noski Indiari buruzko da. Gotzon Garaten liburu bezala, antzadenez India zalia naiz, eta liburu hori, liburu horrek asko kontatzen dugu Indiari buruz, eta gainera horretan, 19. mendeko historia kontatzen da. Oso liburu ona, gomendagarria, oso. Milaka urteko testuingurua jartzen ari garelako Maite, baina oraindik egin beharreko lana. Eta azpimarratuko dugu, oraindik ere isilduta dauden ahotsak direlako emakumeenak, eta eta bagabiltza eta rebindikatzen, baina guztiak bardin jarraitzen du. Bai, egin behar da, eta egite horretan ere laguntzak behar dira, egite hutsarekin ez da aski. Eta hemen eskertzekoa da, Balea Zuriak egiten duen edizio lana, ze berari esker, argitaratu nuen 2008an Saforen poesia guztia, eta 2022an Poetandreen antologia hau. Deno dakigu egin batean behar hori dagoela, hutsune hori dagoela, baina gero benetan laguntzarik eta ez dakit ote dagoen. Askotan, bai Saforena, bai Poetandreena izan da neuk egin dudan lan bat, neuk ala nahi izan dudalako, eta, eskerrak Balea Zuriak editatu duen, ze bestela agian ez dakit nun geratuko zen. Edizio lana eta gainera edizio lan polita hau. Aritz zainduak direlako zuen liburuek bai, esaten gabiltzena papelak, azalak, testuinguruak. Bai, hori, zago nuke hasieratik izan dela gure oinarrietako bat, poesia liburuak ateratzea eta aldela liburu atseginak, nolabait, objektu bat ere badirelako, Gure kasuan adibidez guk bakarrik paperezko liburuak ateratzen ditugu, eta hasieratik atzeko testuan ere eskuz idatzitako poemak jasotzen ditugu. Orduan, nik uste liburu honetan oso kaligrafia. Kaligrafia berezi batez egin, egia esan hola lehenbiziko begiratuan, antzinako grekera dela, pentsatuko baina euskera da, oso ondo egina dago, hori eskertu imarret, aprobetxatuko gure Imanol Larrinaga, gure
ilustratzaileari, gure portadak eta zalak egiten dituena, berak egiten du hori, eta nik uste bera horre egoteak ere, batetik guri segurtasuna baten digu, gauza hauetan aditua delako, eta bestetik, konpartitzen dugun kezka bada, liburuari, objektuari berari, zer hori, plus hori ematea, Harryren gurasoak hil egiten dira, eta horren ondorioz bere Osaba, Izeba eta Dudley izeneko lehen guzu harraputzarekin bizi beharko da. Ez diote ongi tratatzen, baina egun batean gutun bat ailegatzen zaio. Hori da gezurra esatean milaka ailegatzen zaizkio. Osabak bota egiten ditu, baina ez du ezer lortzen, eta itxasoko etxe zar eta bakar batera joaten dira bizitzera. Egunak pas egiten dira, eta Harryren urtebetetzea da. Bat-batean, Hagrid atea, bota eta handik eskapu egiten dute. Hogwartsera bidaiatzen dute, eta bidaian trenez egiten du. Bidaian ere lagun berriak ezagutzen ditu, Ron Weasley eta Hermione Granger. Handik aurrera, abenturak, magia ikasi eta gauza askoz gehiagorekin topatuko da. J.K. Rowlingek esan nahi duena denokona garela gauza batzutan da, eta amore ematea nahiz eta gauzak gaizki atera. Gehien gustatu zaiguna bukarako borroka da, Quirrell irakaslearekin, baina gutxien gustatu zaiguna hasiera da, pixkat aspergarria delako. Abentura zalea bazara eta magia gustoko baduzu oso erraz irakurtzen da. Gainera, liburua abenturaz beteta dago. Zama jende lanien, dinot, onelako liburu bet kaleratzen bebai, zama jende dauen lanien beti, onelako kontu baten atzien. Aritz, zeu irakurrita bebai, zeuk irakurtzen duzu, zure poesia liburuekin gozatu dugu, geuk bebai. Kezka horiek apurtxu bet gogoeta egiten egon gara. Poesia, gainera, zure poema liburuak ezberdinak dira euren artien, argitasunerantz bat, azkena esate baterako, bestiek bestelako kezka batzuk, baina orokorrien, badaukagu irakurle moduen, eta suposatzen duzuek sortzaile moduen bebai, baidaten dugu, ezta? Betiko galdera hauetatik, zer egongo litzateke gaur egungo poeta batentzat klasiko adean liburu baten? Bai, nik uste nire kasua mentzat txikitatik eukide jakin hori, nik beti lotu jakin-minakin, Zu pentsatu eskutan dakazula liburu bat norbaitek duela kasu honetan, 2000 urte baino gehiago idatzia, edo duela 500 edo 200. Nik uste espazara horrekin liluratzen, pena dela, Nik uste dut hor badagola gainera memoriaren transmisioa, Azkenean irakurrita hori konturatzen zera pixkat nolakoa zen orduko bizitza, nola kontatzen zuten, Orduan, nik uste dut hori, formak ere egia da zertxo baita aldatzen joan direla, agian oraingo garairako orduko formak agian pixkat zurrunak izan daitezke, baina esan dakoa, Azkenean Safok baitasuna hitz egiten dugu, minaz hitz egiten digu, askatasuna hitz egiten digu, Homerok ere 11 gauza hitz egiten digu. Orduan nik uste, jakimina eduki ezkero beti dago zer topatu hor, Eta gero, askotan nik gomendatzen duena da, nahiz eta agian 5-6 lerrotan 7-8 ondo harrapatu ez segi, eta agian topatuko duzu harribitxi hori, Orduan nik uste irakurketa batez ere hori bar dela, harribitxi bila, Eta gero harribitxi horiek bakoitzak bere barruko nik esaten duten bezala, kaja beltzarekin harremanetan jarri behar ditu, Batez ere liburu honetan esango nuke, nik neuke, hori izan dalako saiatu naizen ariketa hori, hitz egiten program honetan, artefaktuan, izaten ditugu, gonbidatu interesgarri asko, eta, irakasle batek esaten zigun, idaztearen eta irakurtzearen plazer hori ez badugu lertzen eguneko egun bebai, bide hori zeozer bonbila piztuko diguna, zeozer gogoa piztuko diguna, eta hori da, segurazki hauek eskaintzen digutena, Maite. Bai, nik uste askotan tematzen garela poesia etzegu gustatzen ez tegulako ulertzen, Zeatik ulertu behar da dana, zeatik eman behar zaigu dana xeetuta, askotan zalantza hori ukitzen dut. Nahikoa da batzutan poema oso baten hitz bat, edo bertsolerro bat, edo aipu bat, aritzen poesian adibidez, izugarri aberazten du nire ustez aipuak, aipu klasikoak edo beste idazle edo poeta bat zuei buruzko erreferentzi edo aipamenak. Horrek ja aberaztasun bat erakusten du poeta horrengan, eta nik uste hori dela
taxuzkoa, hori da garrantzitsuena eta poesia hori da, ez daukagu zertan dena ulertu beharrik hasieratik bukaerara. Edo agian norberak ulertzen du bere erara eta hori ere zilegi da, ez? Eta iruditzen eta askatasun hori behar degula baita ere poesia irakurtzerako orduan. Ez dana azalduta eman edo dana xehetuta, baizik eta hori bakoitzari aske utzi, uler dezan edo erritmoaz goza dezan, ze askotan ulertu ezarren hitzak da idatzita dagoen moduan, zergatik hitz hori ipini duen da zergatik ez, eta zergatik nun ipini duen hitz hori ez da, berak eramaten zaitu erritmo horretan, ez? Nik askotan egiten duten jokua da ozen irakurtzen ditut poemak, eta hor ja beste xarma bat sartzen da, ez da berdin zeuretzako, zeure baitarako irakurtzea edo ozen irakurtzea. Eta hor ja aldatzen da nik uste kutsua, poesiaren kutsu hori. Erreferentzia horiek, Maitek dinona, bestak beste zure liburuetan, Aritz, ze garrantzitsua, horiek guztiak geurera ekarrita izatea, euskaraz izatea hori dana? Bai, ez dakit irtenbidea zein den, ez? Sail bat sortzea edo jaurlaritzak, esan bitu, kasu konkretu honetan jaurlaritzak diru laguntza ukatu egitzigun, ez? 4 liburuxka aurkeztu genitun, eta, nonbait, hainbat irizpide daude eta hau geratu zen kanpoan, ez? Orduan, olakoen aurrean, pentsatzen duzu, ez dakit, ez? Pena da, ze olako gauzak egitea guk uste dugu beharrezkoa dela eta kasuntan literaturaren, euskal literaturako aberasgarria dela testu hauek ekartzea, baina, agian horretan pentsatzen ari direnak, beste zerbaitetan pentsatzen ari dira, beste kezka batzu dauzkate, eta, alde horretatik, azkenan da gauzun txazia hori da, ez? Oso zaila izango litzatekeela sail bat edo olako zea bat lortzea, laguntza bat, behar da lehen aipatu edan, ez? Pentsamenduaren klasikoak jaso zuen bezala. Ondo litzatekeela, baina nik uste dut behitzat gure esperientzia ikusita iruditzen zait hor laguntzak eta ematen ibiltzen direnak beste pentsamendu eta beste planteamantzu dauzkatela, ez? Eta, zoritxarrez oraingoz zaila dirudi, ez? Behintzat, orduan, konformatu beharko gera, hori, ez? Maite bezalako, nik esango nuke hori, ez? Maite bezalako altxorrekin eta olako lanak hartzen dituen jendeak ekartzen dizkizunean esan, guretzat opari bat izan zen, ez? Maite torrez hitzegunean Saforekin, nik uste dut zalantza bakar bat ere ez genula izan, ez? Orduan, olako lan bat iristen zaizunean, buk behintzat oso garbi genuen atera egin behartzela. Esango dugu, orduan Maite gogoratuko dela, baten bat, gutaz? Espero dut baietz. Orain momentu honetan behintzat gogoratzen ari gea, ez? Eta jarrai dezala horrela, eta, askotan zentsurari buruz hitz egiten dugu, ez? Emakumeak isilarazteari buruz, eta dokumentoak, pergaminoak erretzeari buruz, baina Aritzek esan duen bezala, diru laguntza ukatzea edo edizioa moztea izan daiteke beste ibilbide hori izteko modu bat ere, ez? Eta espero dut hemendik aurrera zabaltzea eta aukera ematea baita ere olako lanak sortzen eta egiten jarraitzeko. Brasil, Mexiko, Afrika eta Haitira egindako lan bidaietako testu laburrak eta hausnarketa pertsonalak bildu ditu egileak munduko hainbat hizkuntza gutxituren zenbait komunitateko esperientzia eta gogoeta islatzeko. Narrazio sorta laburra 10 kapituluz osatua, gizakiaren egunerokoaren parte diren gertakizunei buruzkoa. Inguruan zer gertatzen ari den hausnarketa egiteko aukera ere ematen du. Tentazio ugari, sentimendu biziak eta maitasun esporadikoak. Nola disimulatu zentzumenak bizkortu egiten direnean? Carlos Aretxabaletak du erantzuna. Emakumeon ahotsa mendetan zehar isilduarazi egin nahi izan dutela, egia da. Horrexegatik, 3 ekarpen nagusi egin nahi izan ditut. Mundu klasikoari, euskerari eta emakumeoi. Emakumezko poeten ahotsa entzunaraziz.